Egia ostea ziurgabetasun garaian. Irati Zubia dago gurekin, filosofian graduatua eta doktore gaia, ere bai, Euskal Herriko Unibertsitatean. Oraindik ez, bueno, berehala. Donostiarra da. Bueno, filosofia zientziak eta balioak masterra egiten ari da. Hain zuzen, Jose Azurmendi katedra sortu berriaren babesarekin. Egia ostearen inguruan ari da ikertzen. Pragmatika, hizkuntzaren filosofia, epistemologia eta gisako gaiak, auzi etiko eta politikoekin uztartuz. Injustizia epistemikoen inguruko monografiko bat ere bukatzear dauka, Unai Baion, Ekaitz Apartegi eta Agustin Arrieta lankideekin. Eta bueno, horretaz hitz egingo digu. Egia osteak pandemia garai hauetan ze dimentsio edo zein abardura hartu dituen, egia ostearenak kontzeptu berria ez izanik, baina baita ere pandemia guruntzatu zaio, eta horretaz arituko zaigu. Irati nahi duzunean. Eguerdion, eta eskerrik asko danoi, zuei tasarean daudenei guentzuteko tarte hartzagatik eta zuei gonbidapenagatik. Saioaren izenburuak dioen bezala nik egia osteaz hitz egingo dut, baina saiatuko naiz fenomenoa bera ziurgabetasun garai baten testuingurarekin ezkontzen, eta bide horretatik bi egoeren dinamika eta ezaugarri batzuk azaleratzen. Batez ere, jardunaldien izenburua begiratuta, mundu berriak horrekin gelditu nintzen ni, edo gelditu zitzaidan buruan sartuta eta konturatu nintzen mundu berriaren proiektu hori horretan balin badago zerbait azken hilabetetan entzun duguna izan dela ziurgabetasuna. Eta horri lotuta dauden beste hainbat gauza, beldurra, ezinegona eta orokorrean blokeoa. Ziurgabetasunak beti kosta jartzen digu oztoporen bat edo beste ekiteko, eta tokatzen balin bazaigu mundu berri, normaltasun berri eta bizimodu berri bat eraikitza edo proiektu hortan baldin bagaude, ziurgabetasun horri begirare egon beharko gara. Eta iruditzen zait egia ostean eta egia ostean dauden hainbat dinamikek eragina dutela. Bai ez ekite horretan eta bereziki ziurgabetasunaren testuinguruan areagotu egiten direla. Labur edukiak izango dira, saiatuko naiz egia ostea zer dena azaltzen. Terminoa bera berria denez eta ez dagoen ez oraindik ikerketa bateraturik gaiaren inguruan, bi ikerketa bide posibleri gainbegiratu bat emango diet, eta horietan oinarrituko naiz zuei azaltzeko modu pixka bat ordenatuago batean zer den egia ostea. Bi horiek dira batetik egia ostearen faktore edo egia ostera heltzeko faktoreak azaltzen dituzten ikerketak, eta bestetik egia ostearen implikazio edo arriskuez diharduten lanak. Bigarren bide hortatik egingo dugu jauzi egia ostearen arriskuetara, bereziki politikarekin zerikusia duten edo politikan egia osteak zein implikazio dituen aztertzen dituzten lanetara, eta hori ikusiko dugu ze ziurgabetasunaren ze aspektu diren errelevanteak edo behintzat etorkizunari begira edo eraikitze proiektu horri begira kontuan hartu beharko liratekenak. Eta hasiko naiz behingoz. Zer da egia ostea? Esan dizudan bezala, oraindik ez dago definizio adostasun erabatekorik egia ostearen fenomena definitzerako orduan, izan ere termina berri xamarra delako. Naiz eta oso berria izan, azken urteetan modako gaietako bat bilakatu da. Oxford hiztegiak adibidez 2016an urteko hitz izendatu zuen, eta hementxe daukazue proposatu zuen definizioa eta abiapuntu gisa igual balioko diguna. Eta Oxford hiztegiaren arabera da egia ostea litzateke egoera bat non iritzi publikoa eratzerako garaian gertaera objektiboek baino emozio eta uste pertsonalek eragin handiagoa duten. Geroztik, azken urteetan 21. mendean presente dauden hainbat eta hainbat eztabaidetan dago agertzen zaigu egia ostearen auzia eta agertzen zaigu disiplina ezberdinetan. Horrexegatik da zaila, topatzea handbook bat edo liburu bat argi esaten dizuna zer den egia ostea, eta ezaugarritze, baina hala ere, ezaugarritzea erakuste aldera ni saiatu naiz bi joera edo bi bide posible bereizten. Bereizketa hau da instrumentala, nik ekarri dizuet gaurkoan eta erabili dezakezu edo ez nik erabiliko dut egia ostearen inguruan esan dena, ahalik eta modu ordenatuenean
zuei erazteko. Baina bi bideoietan sartu baino lehen, iruditzen zait garrantzitsua, egia ostearen terminoa aipatu orduko sortzen diren pare bat zalantza hementxe mahai gainean uztea eta nirekin eramatea saio osoan zehar. Zeren dira zalantza batzuk aterako zaizkigun auzietan eta uste dagoeneko goizontan atera diren auzi batzuetan eragina izan dezaketenak. Izan ere, egia ostearen terminoa aipatzen denean, mesfidantza sortzen du, sarri, eta lehenengola dudak edo zalantzak sortzen dira terminoa bera aipatzen denean, bereziki terminoaren osteko hori aipatzen denean. Egia ostea zer dena azaltzen denean, jartzen da beti egiarekiko interesik ez da, ardatz gisa. Ondoren, egia ostean tipikoa diren beste elementu batzuk, gezurra, desinformazioa eta abar ere agertzen dira, baina, nagusiki egia ostea deitzen zaio, eta horretan badago adostasun pixkat, egiarekiko interesik ez da nagusi den aro bati. Egiak, gure bizitzako esparru batzutan ekiteko zer egin gutxi duen aro bati. Orduan, lehenengo zalantza da, ea hori baldin bada gure aroa, ea lehenago egon ote zen beste arorik, egiaren aroa deizi ezaiokenik, edo noizbait egiak izan alduen relevantzia edo ekiteko gaitasunik gure bizitzan. Edo elementu horiek egia ostean agertzen direnak berriak diren, gezurra adibidez, zerbait berria den edo betidanik egon den elementu baten. Hori esaten du esate baterako, Bolgemanek mesfidati begiratzen diela egia osteko pentsalaria eta pauso bateratago ere ematen du. Eta esaten du, normalean egia ostea hitz egiten den dugunean, batez ere egia ostearen implikazioak aipatzen ditugunean, esaten dugu hori nolabait kaltegarria izan daitekela. Esate baterako, Oxford hiztegiaren definizio hartzen badegu, iritzi publikoa eratzerako orduan edo besterik gabe politikan egiak zer egin gutxi baldin badauka, hori arazo bat izan daiteke. Eta hemen Bolgemanek esango digu, hor aurre suposaketa bat egiten duzu eta aurrutegi joaten zarete. Ez bakarrik orain arte historian zehar ez duelako inoiz euki, ez dagoenik argi aroren batean egiak toki berezirik euki dunik politika arloan, baizik eta ez dagoelako argi ea hori eskatzea zilegi den. Badirudi egiaren eta zientziaren esate baterako eta politikaren esparrua eta balioena bereizi zirela bere garaian, mende batzuk atzera, eta orain hori exigitzea ez da omen dago oso argi, edo kontuz egin behar omen da. Hor uzten de galdera eta hartuko dugu aurrerago. Bigarren zalantza nagusia da, ea egia osteak gezurraen aroa dena. Izan ere, Bolgemanek ere galdetzen du, egia ostea sari zaretenez, noiz hasi zen egia ostea, edo noiz nola bereizi ezakegu beste aroetatik. Eta hori, eskakizun hori komplikatua da, baina egia osteko metxalariak saiatzen dira. Esaten, sintoma hauek daude, egia ostean gaudela erakusten digutenak. Eta hor da, gertakari batzuk, esate baterako tipikoenak aipatzen direnak, Donald Trumpen kanpaina eta presidentzia bera, Brexita, azken urtetako negazionismo mordoak, batez ere negazionismo zientifikoa, eta gertaera horiei begira, gezurraren presentzia da oso argia. Eta horregatik askotan pentsatzen da egia osteak gezurraren aroa denik. Baina, nik hemen jarri dizuet, abia puntua egiarekiko interesik ez da dela. Eta iruditzen zait, eta niri eta beste batzuei, egia ostean gezurretik haratago badauden beste matiz batzuk ere kontuan hartu behar ditugula. Bai egia ostera heldu garen faktoreak aztertzen ditugunean, eta baita honen arriskuez hitz egiten dugunean. Zeren egia osteko egiarekiko interesik ez da, ematen du ez jakintasunetik eta gezurretik haratago doazen jarrera batzuk ekarri ditzazkela. Eta azken zalantza izaten da beti egia ostean, egia ostea baldin badago erabat, non egia krisian dagoen, egia aintzat hartzen dezen, eta, egiarekiko interesik ez da orokortua dagoen, ez dago garbi, edo zalantza bat sortzen da, hori dagokion, egiazko informazioari, egiazko baiespenei, edo egia berari. Adibidez, Susan Hackek egia osteko egiarekiko konfiantzarik ez da, lantzen duenean esaten du. Behar bada bi gauza ditugu, edo bat, edo bestea, edo biak aldi berean. Behar bada gure aroan, egiarekiko interesik ez da nagusi da, egiazko informazioari kasurik egiten ez diogulako, baina beste alde batetik, beste aukera bat da, behar bada, orain arte landu dugun egiaren kontzeptua, modaz pasa delako, zarkituari geldatu delako, edo 21. mendeko eztabaida eta dinamiketan, funtzioa galdu den kontzeptu bat delako. Galdera ikusten ditut hor gainean, eramango ditut narekin, eta ekingo diot egia ostea ezaugarritzeari. Eta horretarako jorratuko lehenengo, egia ostearen inguruan egin diren azterketetan, lehen multzoan sailkatu ditudan ikerketetako batzuk. Eta horiek normalean, horiek oro bat, saiatzen dira antzuten, ea nola heldu garen egia ostera. Onartuta gutxi gora bera, gezur asko daudela gure inguruan, desinformazioaren zantzua daudela, eta egiarekiko interesik ez da nahiko edatu egon daitekela, saiatuko dira aztertzen, ea azterkera eman gaituen,
egoera honetara. Eta lehenengo oinarrizko arrazoia, azaltzeko joera irrazional orokortu hau, nahiko sinplea da itxuraz. Eta da, ez zaigu egia interesatzen, edo ez gara ondo konpontzen egiarekin, ez garelako abilak horretan. Finean ez garelako uste bezain arrazionalak. Hontaz hasi zera esaten zerbait, eta horregatik superlagu ere esango dut, baina, bai espen hau serioan hartu zutenak dira durari gabe psikologia kognitiboaren arloan dabiltzanak, eta bereziki aipagarria da Daniel Kahneman eta Trebeskiren ikerketa. Hauek 70. hamarkadan abiatu zuten ikerketa luze bat, gerora Thinking Fast and Slow obran biltzen duena Kahnemanek, eta hor 1000 gauza esaten dira, eta gerora 1000 gauza esateko aukera eman duen ikerketa izan da, baina finean ideia da gizakiok pentsatzen dugun modua ez dela oso egokia egiari kasu egiteko. Ez bakarrik egia topatzeko, baizik eta egia parez pare daukagunan ere, ez gerela osabiak horri erreparatzen eta horri eso egiten. Eta hori zergaitik da. Hauen arabera, hauek kontatzen digute, gure prozesamendu sisteman, pentsatzen dugunean, bi sistema ditugula martxan. Lehenengo sistema eta bigarren sistema. Lehenengo sistema da azkarra, impultsiboa eta erabaki intuitiboak egiteko erabiltzen duguna, esfortzu kognitibo handirik gabeko jardueretan tipikoa. Eta bigarren sistema berriz da, sistema gildoa, gogamena edo arrazoimena dituko geniokena, eta erabiltzen duguna esfortzu kognitibo handia eskatzen duten operazioak egiteko. Esate baterako testu baten analizia edo problema matematiko baten ebazpena. Kontua zein da, lehenengo sistema hori oso oldarkorra eta impultsioa dela, eta bigarren sistema berriz akastuna. Orduan, egiten ditugun judizioetan uste baina askoz gehiagotan dabil lehenengo sistema hori martxan. Eta dira berean, lehenengo sistema hori akastuna da, isuri kognitibo edo sesgo kognitibo deritzen akatxez beteta dago. Eta akatxe horiek dira sistematikoak. Eta bigarren sistema alper xamarra denez, kosta egiten zaigu isuri horiek detektatzea. Pila bat daude, baina horiei lotuta iruditzen zaizkianak azalpen bat emateko relevanteanak dira hemen jartzen dizkizuedanak, eta lehenengo fenomenoa nagusia kontuan hartu behar deguna isuri kognitiboak eta lehenengo sistemaren eta bigarren sistemaren arteko interakzioa ulertzeko da disonantzia kognitiboarena. Leon Festingerren obra batean azaltzen da primeran, eta bertan esaten da gizakiok ezin egona pairatzen dugula gure usteak, jokabideak eta sentimenduak ez datozenean bat. Hori gertatu daiteke besterik gabe gure usteak ustekin aurrera jarraitzeko erresistentziaren bat topatzen dugunean. Adibidez, gure uste bat okerra dela esaten dugun norbait daukagunan eta norbait horre gainera evidentzia bat aurkezten digunean. Hor ezin egon simple esan da, ezin egon asumatzen dugu oker gaudela egon gaiteken, oker gaudelako susmoaren aurrean. Eta hori erreakzioa zein da? Festingerrek esaten digu gure autoestimua babestea. Saiatzen gara babesten, okerrez geundelako ustea. Eta horrela baretzen gara. Horren aurrean, horre egoera hortan, martxan jartzen dugun mekanismoa izaten da arrazonamendu motibatua deritzona. Arrazonamendu motibatuak esan nahi du, ezin egona pairatzen dugu oker gaudelako susmopean gaudenean, eta orduan gure reakzioa da, hasierako uste hori aldatu baino, hasierako uste hori, oker egun ziteken uste hori aldatu baino, hasierako uste hori berretxiko duen informazioari eta evidentziai so egitea. Eta gainerakoari ez ikusia egiterena. Hasi zera aipatzen oso ondo nola abilageran ez ikusiarena egiten eta ez oso abilak deseroso zezkigun gauza batzuei erreparatzen. Heuristikaren asaltatuko zeren ez daukago denbora. Eta Kahnemanek kontatu ondoren milaka isuri kognitiboren inguruko dinamikak, amaieran esaten dugu ea baute dagoen soluziorik hauei aurre egiteko. Eta ez omen dago soluzio arkirik, isuri kognitiboak joera inkonstienteak dira, sistematikoak dira, katx sistematikoa dira, teno ditugu, eta izatekotan bigarren sistemaren bidez konpondu baldin badaitezke ere, honentzat oso zaila da detektatzen. Baina hala ere, esaten du Kahnemanek iradokitzen du liburuaren amaieran, erakunde publikoetatik eta erakunde publikoetatik nagusiki, posible dela isuri horiek areagotzeko edo baretzeko mekanismoak bultzatzen edo finean gizakiok gaizki arrazoitzen dugunez, hobeto arrazoitzeko laguntzatxo bat ematea posible dela eta hori erakunde publikoen erantzukizuna dela dio. Hildo beretik daude Sunstein eta bezalako autoreak, eta horiek ere ideia bera planteatzen dute. Ez dugun ez ondo arrazoitzen,
laguntzatxo bat eskaini behar diogu publikoari. Eta horretan, erabaki arkitekturaren garrantzia azpimarratzen dute. Antza, erabaki bat hartzen dugunean, erabaki hori aurkezten zaigun formatuak eragina dauka isuri batzuk areagotzen edo gutxitzen. Eta orduan abok esaten dute, guazen informazioa utxutxean edo datuak utxutxean aurkeztu beharrean, aurkeztuko ditugu formatu jakin batean, jendeari erabaki honenak hartzen laguntzeko. Baina, biztan da, ze polemikoa izan daiteken proposamen hau, zeren badirudi manipulaziorako joera egon daitekela, eta hotxik liberalenak, Chicagoko ekonomia eskola, Milton Friedman eta guzti horiek berehala altxa ziren, eta esan ez hau zela erabaki arkitekturan eskua sartza dela, erabaki askatasunaren aurkako atentatu gogor bat. Hor, ez da bai hori interesgarria da, baina ikusi etzaldi hauetan denbora gutxi dagoela eta nien nahi sartuko, baina erabaki arkitekturarena importantea da, zeren, saiatzen zeranean pentsatzen gure munduan zergaitikan egiari ez zaion hainbeste kasurik egiten, ematen du isuri kognitiboen eztabaida interesgarria da badere ez digula erantzun handirik ematen, zeren batetik ez dirudi oso justua esatea egiari ez dugu kasurik egiten eta hori arriskutsua da eta arrazoia erantzuleak gu gera, akastuna garelako, egia izango da, baina igual beste zerbe gehiago ere esan daiteke, eta bestetik egia ostea 2016an bilakatu zen urteko hitz, segurenik lehenagotik zegoen joera bati egiten dira referentzia, baina gure gai prozesamendu sistemak azken hamarkadetan ez da posible hainbeste aldaketa izatea, orduan beste arrazoi batzuk bilatu behar dira. Eta hain zuzen ere horregatik, egia osteko pentsalari askok jo dute gure garaiko erabaki arkitektura aldatzea. Behar bada azken hamarkadetan gure garuna ez da aldatu, ez modu relevante batean, baina informazio aurkezten zaigun formatua eta arekin harremantzen garen modua bai. Eta horregatik, egia ostera nora heldu garen edo egiarkiko desinteres orokortu honen hartzean egon daiteken aztertzeko, egin dutena izan da hori. Gure garaiko erabaki arkitektura begiratu eta ikusi hor badagoen zerbait isuriek areagotzen dituena, gutxitzen dituena edo azaltzen diguna zergaitik gure parez dugun egiari ere kasu gutxi egiten diogun, edo kosta egiten zaigun ari erreparatzea. Eta hemen ere ikerketa mordua dago eta gehienek egiten dutena da begiratu azken urteetan komunikabideek pairatu dituzten aldaketak zeintzuk izan diren. Historia superluzea izan daiteke, baina hemen jarri dizkizuetola beti errepikatzen diren mugarri batzuk, eta historia hauek beti kontatzen dira estatu batuetan, eta gero esaten dizute ekarri honea eta kokatu pixka berandago eta balio dizu. Nire ez denbora eman hemengo testuingurutik egiteko, eta orduan dataren bat aipatzen bat izango da hangoa, baina inportazio eguna gehiago dira mugarri horiek identifikatzea gero gure ingurunean erraz identifikatu daiteztelako. Eta lehenengo gure garaiko erabaki arkitektura aztertzen denean, lehenengo mugarri nagusia izaten da noiz areagotzen den informazio fluxua eta noiz areagotzen den albiste gosea. Hau aipatzen da normalean, telebista kateen gorakadarekin informazio azkarragoa egiteaz gain, informazio errentagarria egiten hasi zirela. Geroztak kontzientzia gehiago hartu zen informazioa diru iturri potente bat izan zitekela, eta gainera kontsumorako tresna interesgarri bat ere bilakatu zen audientziarentzat. 60-70 hamarkadan estatuetan, hemen berandu xago, ikusten dugu nola komunikabideak hasten diren geroz eta albistegiei, geroz eta audientzia gehiagoa den tarteak eskaintzen, afal orduko adibidez, eta ja 80 hamarkadan, 24 orduko albistegiak eskaintzen dituzten lehenengo kateak ere ikusten dira. Eta horre gehitzen zaio albiste gosearen demanda ere. Jendea publikoak albisteak nahi ditu, informazioa nahi du, eta orduan informazioa produzitzen dugu, eta gainera hori errentagarria bilakatu daiteke. Horrekin gertatzen da lehenengo egia ostean lehen zantzuetako bat, eta da nahierako interakzioetara hurbiltzen ari garela. Wallaceek dio, kaleoskopioa edo albiste menua zabalduala asko zerrazagoa daukala publikoak nahi duen informazio hortara gerturatzeko erraztasun gehiago ditu. Eta hori ematen du egia ostearen lehen zantzuak edo gure usteekin bat datorren edo gustuko izango dugun informazioa kontsumitzeko joeraren lehen zantzuak ikusi daitezkela. Bigarren mugarri garrantzitsua da albistegi formatutikan tertulia formatutara eman zen saltoa. Hora aipatzen da 80 hamarkadan Limbaugh eta Rush Limbaugh estatu batuetan haren programa izan zela eta formatu hauen sortzaile edo sustatzailea. Eta hemen gertatzen da direla formatu batzuk non informazioa eskaintzen den edo informatzeko funtzioa daukaten, baina tertulia eta eztabaida formatuan ematen da. Eta Nicholsonen arabera horietan informatzea baino, helburua izaten da azkenean, talde sentimendu bat jotzea. Zeren hasierako tertulia programetan, normalan adostegoen jendearen arteko
eztabaidak ikusten ziren eta eskaintzen ziren. Hor ja ikusten dugu gainera iritzi eta informazioen arteko nasketa, eta horrela xego, 80. hamarkada eta 80. hamarkada bitartean, gehiago 80. Hor ikusten da nola tertulia formatu hauen kiko ospetxarra zabaltzen hasten den, kontrolatzen da jendea, esan igual komunikabideak sesgatuak, ideologizatuak egon daitezkela, eta alternatiba proposatzen da. Baina alternatiba zeritxarrez ez da askoz hobea. Izan ere, sortzen da balantza orekatuaren doktrina. Eta hau da, komunikabideetan, eztabaida dagoenean, ados dagoen jende elkartu beharrean, objektibotasunaren eta egiaren izenean askoz probetxugarriagoa edo askoz hobea dela beti ikuspuntu kontrajarriak aurkeztea. Edozein eztabaida, edozein afeda dagoenean, denbora tarte berdina eskaini behar zaiola aldeko eta kontrako argudioi. Hau neutraltasunaren izenean egiten dela esaten da, zeren beste izen bade etxo balantza orekatu garran da inpartzialtasunaren doktrina, baina efektua ez da askoz hobea, zeren honen arazoa baliokidetza faltsuak sortzen direla. Eta honek nahierako interakzioak areagotu ala, zeia edozein eztabaidatan posible dago aukera zurekin bat egingo duen ahots bat aurkitzeko, eragiten duena da isuri kognitiboetarako kriston babes analgesikoa. Zeren ja ez da, ni pentsatzen duena ez dago zuzen, bezketa ez dago argi, ez da baidagarria da, ez da ziurra. Eta gero hemen ez da onda ikusten, baina azken mugarria noski aipatu beharrekoa da internet eta sare sozialen aroa horrek ekarri dituen aldaketak, hemen pila gauza esan daitezke, baina nik labur bi gauza. Internet eta sare sozialak aztertzen direnan azpimarratzen den lehenengo gauza da informazio edukia baino informazioaren antolaketa aldatu dela. Eta informazioen antolaketaren aldaketa nagusia da goitik berako eskema batetik baino, baina eskema horizontalago batera pasagerala. Berri emaileak ez dira adituak, ez dira kazetariak, edo zein izan daiteke. Eta bestetik, ikusten da informazioaren berri faltsuen edapena eta olako fenomenoak aztertzen direnean, eta sarean biraltasunaren fenomenoa edo informazioaren edapena edo sinesgarritasunaren faktorean zerkera egiten duen aztertzen denean, ikusten dagian ez dela inarrelevantea informazioa egiazkoa edo faltsuaren, baizik eta nola dagoen antolatua. Haiez, oraintxe COVID-19arekin inguruan egon diren, sarean egon den informazioaren artean, badirudi ez dela informazio faltsu gehiegi egon edo, egon dela, baina ez dela izan egiazko informazioa, baina askoz ere gehiago. Baina horrek ez dukentzen desinformazioa presente dagoela sarean. Eta hori gertatzen da zuzen ere, hori, informazio edukia baino informazioa antolatzeko moduagatik. Eta ikerketa gehienek adierazten dute, adierazten duten gauztetako bat da, erresonantzia kutxetan edo kabitxetan antolatzen garela eta mugitzen dela informazioa sarean. Zer esan nahi du horrek? Sare sozialetan normalean banatzen dugu informazioa gure gustuko lagunekin edo gure gertuko jendearekin, eta horrek eragiten duena da pixkanaka sarea mugitzen den informazioa ados dagoen jendearen edo antzeko iritzia duen jendearen artean mugitzea. Hola hori dira, justo hola sortuko zian taldetxoak dira erresonantzia kutxak. Hor dago batetik iritzi polarizazioa, zeren ez dira iritzi kontrajarri asko topatzen talde berearen parte, eta gainera kontaktuaren polarizazioarik. Ez da kontaktu gutxiago dago talde baten eta bestearen artean. Eta hemen importantea da, nire atentzia ditzen didana da, erresonantzia kutxak eta hortako dinamikek egin dezaketela bere bidea, eta ez da beharrezkoa, edo ez da bere baldintza beharrezkoa, bertako partaidek banatzen duten informazioa sinestea, edo sikiera irakurtzea. Eta orduan honek iradokitzen digu, igual, gezurra eta hemen kontua ez dela inbeste gezurra, nahi eta zabaltzen den informazio faltsua dagoela sarean, edo ez jakintasuna izan daitek ere bai, baina ez dela arrazoi bakarra, zeren irakurri gabe ereko edo sinetxi gabe dagoen informazioa ere zabaltzen da. Eta igual beste faktore batzu da dela egia osteko interesik ez hori azaltzeko. Izan ere, ez jakinari eta gezurrari, baintxe egin dugun ibilbideak ematen ditu azalpenak ulertzeko, igual gure aroan ez jakintasun handia eta gezur handiak eta iruzurren gorakada bat badagoela. Baina egiarekiko interesik ez aipatzen dagoenean, badirudi zerbait aratago esan daitekela. Eta hortaz iruditzen zait oso ondo hartu zela Harry Frankfurt, ez jakinaren eta hitzontziaren aldean proposatu zuenean, ez jakinaren eta gezurtiaren aldean proposatu zuenean hitzontziaren nozioa. Frankfurtek abiatzen da, hain zuzen ere egiarekiko interesik ez da edo axolagabetasuna oinarri harturik, eta proposatzen du diskurtso mota bat berak hitzontzi gisa izendatzen duena. Eta badirudi,
egiarekiko ezaxola gabektasun hori dela hitzontzia definitzen duena, baina baita hitzontziak gezurtitik eta ez jakinetik bereizten duena. Ez jakinari axola zaio egia esan nahi du, besterik gabe kale egiten du, eta gezurtiari axola zaio egia, hain zuzen ere ondoren eskutatu alizateko, Frankfurten arabera. Gezurtiak egia ezagutu behar du edo egia ezagutzen duen uste izan behar du, bere kuarta da aurrera eraman eta gezurra ere izateko. Eta gero, alaber, eraberean, gezurra salatzeko bide eraginkorrena esatea nahiz ausartzen, baina egiazko uste bat behar da gezurti bat salatzeko. Gezurti bati bere kuarta da apurtzeko edo gezurretan da bilela harrapatzeko normalean egia esanez edo egia erakutsiz jokatzen dugu. Hori ez da beti nahikoa, baina gezurtiak behintzat ezagutu behar du egia eta gezurra salatzeko normalean egiaren beharra daukagu. Hitzontziaren kasuan hori ez da gertatzen. Hitzontziari ez zaiolako axola, berak esaten duena egiazkoa edo faltsua den. Bere diskurtsoa beste interes batzuen arabera eraikitzen du. Hementxe jarri izkizuet, Andrea Stockenek Frankfurten testutik ateratzen dituen hitzontziaren ezaugarriak, eta finean da hori, hitzontziari ez zaio interesatzen esaten duenaren egia balioa zer den, postatxola zaizkio bere audientziaen usteak, izan daiteke ez duelako ez gezur iruzur bat edo egiazko usterik provokatu nahi, beste zerbait lortu nahi duelako, edo behar bada bere audientziak ez daukalako, bere audientziaen ustek ez daukatelako bere helburuak zapuzteko indarrik. Gezurtiaren gezurra sinesten ez badugu bere helburua zapuztu dugu. Hitzontziaren kasuan berriz ez. Frankfurtek ere dio hitzontzia saiatzen dela engainatzen, baina ez gezurtiaren buruan baizik eta bestelako helburu horien inguruan. Ez esaten duenaren inguruan baizik eta bere buruaren inguruan edo bere asmoen inguruan engainatzen gaitu. Eta azkenik hitzontzikeria eta gezurra ez dira bateragarriak. Lau ezaugarriak oso eztabaidatuak ari dira izaten. Oraindik ez dago hitzontziaren inguruko definiziorik eta teoriarik are gutxiago. Baina balio digu egiazteaz esan nahi dudan azaltzeko eta batez ere egiaztekiko interesik ez da arriskutsua izan daitekela eta behar bada gezurtiaren eta gezurtitik eta ez jakintasunetik haratago joan daitekela. Hemen degualen proposamena landuko nun, baina paso egingo dut. Besterik gabe esan, Frankfurtek egiten duela matitula pare bat apunte, horietako bat da saiatzen denan azaltzen zer gertatzen, zergaitikote dagoen hainbeste hitzontzikeri 21. mendean, berak dio, 21. mendean saiatzen garela daukagula presioa etengabe komplikatuak eta ondo ezagutzen ez ditugun gaien inguruan gure iritzia emateko. Eta gainera badago desenkanto moduko bat, berak eszeptizismo batekin lotzen du, nire sartuko horretan, baina badirudi egiazko usteen eta uste faltsuen arteko bereizketa egiteko nagi xamarrak garela edo esperantza galdu dugula edo ez dugula oso garbi ikusten aukera hori egin daitekela. Degualentzat eta Frankfurtentzat aukera hori bitala da, egiazko usteak eta uste faltsuak bereiztea da bitala hitzontzikerian ez erortzeko. Hitzontzikeriaz gain beste jokabide gaitzesgarri batzuetan ez erortzeko, baina hitzontzikerian ez, hitzontzikeria saiesteko behintzat bereizketa hori oso importantea da. Zergaitik, Frankfurten abuduz, ez balen badegoen hartzen, egiazko usten eta uste faltsuen arteko bereizketa egitea posible dela, ezingo dugu ez gezurrik esan, ezingo dugu ez egiazko gauzarik esan, tartaz alternatibetako bat da isile gelditzea, eta beste alternatiba da hitz egiten jarraitzea, baina esango dugun hori hitzonttzikeria izatea, Frankfurten aburuz. Espen hori ere oso eztabaidatu izan da, baina hor botatzen dizuet. Eta azkenik, hitzontziaren aldean, Frankfurtek nabaritzen den beste ezberdintasun bat da, hain zuzen ere, hitzontziaren aurrea gezurtiarekin, hitzontziaren eta gezurtiaren artean Frankfurtek nabaritzen duen beste diferentzia bat da, hitzontziaren aurrean daukagun erreakzioa. Orokorrean, hitzontziaren aurrean malguago jokatu dugu, Frankfurten iritziz gezurtiaren kasuan baino. Izan daiteke ez garelako engainatuak sentitzen, ze hitzontziak ez gaitu zertan engainatu, izan daiteke ez dakigulako oso ondo nola salatu, zeren gezurrik esan ez digunari nola gezurrik esan ez diguna salatzea badirudi komplikatuagoa dela, eta batez ere egiaz ezin garelako bariatu hitzontzi bat salatzeko, hitzontziari bostaxola zaiolako egia eta egiaren jokotik kanpo kokatzen duelako bere burua. Hitzontziaren gehiegizko tolerantzia hau arriskutsua izan daiteke askotan, eta hortan zentratzen dira gehien bat egia ostearen arrisku eta implikazioez aritzen diren autoreak. Hor daukago adibidez Hannah Arendten testu ospetsua, gezurra eta politika ziardunean, eta Arendtek dio besterik gabe
superlabur esango dut, baina egia eta politikaren arteko harremana beti izan badagat ere gatazkatsua, zeren boterean dagoenari batzuetan egia zenbait egia deseroso suertadak izkioke, eta hortan oso herramienta edo estrategia erabilia izan da historian zehar gezurrarena, edo puntu ikuskera bakar bat inposatzearena, edo besterik gabe deseroso zaizkion egia horiek isiaraztearen estrategia, harentek nabari du beste estrategia bat ere ikusten du badatorrela. Eta estrategia horrek egia ukatzean baino, egiaren eta iritzien arteko muga lausotzean datza. Eta horrek pixkanaka diluitu egiten du egiazko usten eta uste faltsuen arteko bereizketa hori posibilitatzea. Honek zesan nahi du, pixkanaka politikarien estrategia modernoa deseroso diren egia horiek isiltze baino dela egia horiei aintzakotasunik ez ematea edo ez ikusiaren egitea, eta hain zuzen ere egia horiek politikan interesanteak ez direla esatea. Eta horrela dator, zientziaren eta politikaren arteko arrakala da, eta zientziaren politikan ekiteko eta egiaren politikan ekiteko igual gaitasunik ez da. Ez hainbeste ezkutatzen ez dutelako, baizik eta kasurik egiten ez zaielako. Hori ordea estrategia, horrekin bat egon gaitezke, baina jarraitzen duela indikan ideia orokortu bat, tolerantziaren, pluralismoaren, eta hemen Rose jarri ez, baina beste dozein jarri ziteken, egiaren arteko eta politikaren arteko harremanean, egiak ezin duela inoiz azken hitza eduki edo badaudela presente, politikan propioak diren eztabaide batzuk, egiaren eskutik segurenik inoiz ebatziko ez ditugunak. Balioen arteko zenbait talka, eta segurenik hori hala da. Kontua da hemen arentek eta egia ostearen arrezko zitza egiten dena, aipatzen dena da, egiak tokia izan beharko lukeen tokietan, hain zuzen ere ez daukala zer eginik. Eta ez ezkutatzen delako edo isiltzen delako, baizik eta ez ikusiaren egiten delako. Eta zoritxarrez, ziurgabetasun egoera batean hori areagotu egiten da. Izan ere, begiratzen baldin baitugu egiaztaren arrisku ez diar duten adibideak edo kasu nagusiak, hori ikusten dugu, ezagutzaren eta iritziaren arteko muga hori lausotzeko zalantzari eta ziurgabetasunari apelatzea dela hoberen funtzionatzen duen. Ia gezurra esateak baino hobeto funtzionatzen duen estrategia bat. Adibide tipikoena, zalantzaren merkatariaren liburuan dagoena, tabako estrategiaren kasua. 1994an ateratzen da dira lehen artikulu zientifikoak esanez, tabakoak eta minbiziak elkarren artean lotura dituztela, eta menderdi batez, 2004 arte, tabako industriaren estrategia, bai gezurrak esatea eta baita hori esaten duten hainbat ahots isilaraztea, hori bai da beraien estrategian parte bat, baina estrategiaren denbora eta diru gehiena inbertitzen da zalantza eta ziurgabetasun klima areagotzen. Ez da esaten tabakoaren eta minbiziaren arteko lotura faltsua dela zinez. Esaten da ez dagoela argi, ez dela ziurra. Eta ziurgabetasunari etengabe deiadar hori eginez, lortzen duten gauza garrantzitsuena eta igualetekin gehien emantziena da denbora irabaztea. Hoien aurkako neurririk ez hartzea eta denbora desent irabazi zuten, menderdi batia. Eta horre dauka dakarren etekin ekonomiko guztiarekin. Orduan, ziurgabetasunaren aprobetxamendua egia ostean politikaren arrisku nagusienetako badien izuzten ere iritzian eta egiaren arteko muga hori lausotzea, zoritxarrez ziurgabetasun egoera batzuetan areagotu egiten da. Ziurgabetasuna presenta dagoen aro batean, hortaz aprobetxatu daitekin jendea ere, agertu daitekelako. Latura aipatu dezuelen, eta iruditzen zait, laturren kezkak oso ondo, laturren kezka, 2015ko non lurrartu liburu hortan, daiti joala hortik. Laturrek zera dio, planetak hitz egin du, gure aldaketa klimatikoa badator, gogor dator, eta atzera bueltari gabe. Hor lehenengo egia deserosoa. Proiektu modernoa ere agortua dago. Orain arte, esperogen bizigaren modua eta etorkizunera proiektatzen genuen edo etorkizunerako planeatu genuen bizi modua, ez da jasangarria, ez da posible izango aurrera eramatea, eta beraz aldaketa radikal bat behar dugu. Edo gure desazkundea, edo gure bizioiturak eta antalokontzak aldatu behar ditugu ez direlako jasangarriak. Eta laturrek elite iuna deitzen dien batzuen estrategia zein da. Bera jabetzen dira, hau bi baiespen horiek egiazkoak direla. Eta batzuetan ukatzen dituzte gezurren bitartez eta isierazten saiatzen dira. Baina
estrategiaren nagusitasunen neurri handi batean estrategian dagoena da ziurtzat jo daiteken hori ziurgabetasunez bustitzea. Eta zer lortzen da horrekin, hitz egiten jarraitu eta denbora irabaztea, Laturren arabera. Gainera, egiazteko politikan baldin bagaude, eta egia baldin bada gure politikan egiak zer egin gutxi daukala, eta egiaren eta politikaren eta zientziaren arteko arrakala da gero ez da handiagoa dela, emaitza zein da, egiak politikan ez du zer egin handirik, egia ez da aintzat hartzen, egiaren inguruko desinteres nagusi bat dagoelako, emaitza desregularizazioa eta Laturrek dioen kietismoa. Osa, min ematen duela ikustea, baina, ez errez egitea, izango ditzateke. Orduan, hori da, Laturren kezka, egia deseroso eta arriskutsu batzuk datoz, ez gaude programatuak hoiei kasu egiteko eta hoiei atenditzeko, eta gainera, ziurgabetasunaren atmosfera batean datozenean, are zailagoa da mugitu eta zerbait egitea. Eta zoritxarrez, oraintxe bertan, pandemiarekin etorri diren bezala, eta aurrerago etorriko diren arrisku gehienetan, ziurgabetasuna eta ari lotuta agertzen diren arriskuak badute izaera berezi bat. Eta da, kasuri gehienetan, desregularizazioa izaten dela eta kietismo izaten direla gaitza bera baino, edo gaitza areagotzen duten faktore nagusiak. Gaitza eta uholde askoz handiagoa da, lehenago neurriak hartzen ez badira, edo garaiz neurriak hartzen ez badira. Eta orduan, jamaitzeko, irigor supermotz, arriskuaren inguruan pentsatu dute bat autoren inguruan. Aproposak iruditzen zaizkit hauek ekartzea eta iruditzen zaidalako egia ostearekin batera datozen arrisku egoera asko, ziurgabetasunarekin astuta, ulertzeko balio dutela. Eta hietokoa da, Beckek esan zuen, gure garaian, modernotasun berantiarrean sartzen garenean, arriskuak ja ez datozuela kanpotik. Badago arrisku mota berezi bat, dela sistemak berak sortzen duenak. Guk aberastasunaz gain, aberastasuna produzitzeaz gain, arriskuak ere produzitzen ditugu. Eta arriskuak ez datozain beste sistemaren akats batetik. Adibidez, fabrika batek eukiditzakien arrisku guztiak ez datozain beste fabrikak lehertzeko dituen probabilitateagatik. Baizik eta fabrikak irekita jarraitzen den bitartean, sistemak normal funtzionatzen jarraitzen den bitartean, arrisku mota jakin batzuk sortzen dira. Eta gainera, arriskuiei aurre egiteko batetik sistemak berak normal funtzionatzen duen einean sortzen diren arriskuak direnez, hoiei konponbidea emateko aldaketa sakonak eta erroko aldaketak behar dira sisteman bertan, eta gehienetan beranduegi izaten denean ja ez dago atzera bueltarik. Horrek ematen digu pista bat, ziurgabetasunaren inguruko politikan eta egiazteko politikan arriskuen kudeaketa hori ez da den ikusteko. Ez da erraza eta ez da interesgarria eta gainera komplikatua eta guk sortutako zerbait da jokoan dagoena eta kasurik egiten ez zaiona. Bestetik daukagu Giddens, iruditzen zaidala oso apunte interesgarriak ematen zituela alarmismoaren eta kietismoaren arteko balantza bat iradokiz. Giddensek dio, egiten ditu Becken antzeko bereizketak, arrisku manufakturatuak eta kanpotik datozenak bereizten ditu, eta Giddensek Beckekin bat eginez, guk sortzen ditugun edo manufakturatuta dauden arriskuen inguruan ikusten du askotan horiek ziurgabetasunarekin hasten direla. Zeren, ezagutzak ematen digu gaitasuna gauza asko egiteko, Baconen esaldi ospetsu hori gogoan hartuz, baina gauza asko egitak ez du esan nahi egiten ari zeran guztia kontrolatzen dezunik, edo ezagutza eukitzea zerbait egiteko ez du esan nahi dakizunik zertan ari zeran. Eta orduan hortik sortzen dira hainbat arrisku kudeatu behar direnak, eta sarri ziurgabetasunarekin nahasten direnak. Eta zer gertatzen da ziurgabetasunarekin hasten direnan, ez daukagunan argi zenbaterainoko inpaktua, zenbateko probabilidadez, zenbateko dimentsioa dituen minak. Politikaren kudeaketa zailtzen dela, zeren ibili behar gara denbora guztian alarmismoaren eta kietismoaren artean. Arrisku baten probabilidadea ez dagoenan argi, neurri gogorriak hartzea esan nahi du igual alarmistegi jokatzen ari garela, eta neurririk hartze ezak kietismora garamatza, eta orduan pixka bat balantza horren artean gabiltza, eta iruditzen zait egiarekiko desinteresearen bidetik zaildu egiten dela alarma hori, balantza hori aliketa modu zilegi edo justuenean orekatzea. Eta azken idade, Sunstein eta Gisanetako autoreak arriskuen pertzepzio publikoaz ari direla. Imaginatu ezakezu egia ostean gizareko sintometako bat dela ez degula oso ondo arrazoitzen, arriskuaren pertzeptzean ere ez garela oso abilak. Eta hauek hortan dihar dute, erakusten dute, isuri kognitibo eta mediatikoek eragina dutela publikoak eta hiritarrek nola ulertzen dituzten eta nola irakurtzen dituzten arrisku egoerak. Batez ere ziurgabetasun faktorea eta beldurra eta halako
olako faktorea jokoan daudenean. Eta gainera esaten dute hauek, politika ere baldintzatzen duela horrek. Hau daute politikarien ikuspegi onbera bat, olakoak ere badaudelako, eta esaten dute, politikariek eta demokrazia batean idela baldin bada herritarren iritzia jarraitzea, herritarrek ez baldin badituzte erabakionak hartzen, edo herritarrak alarmizatzen baldin badira, neurri alarmistak edukiko ditugu, eta alderantziz. Hori oso eztabaidagarria da, nik ez daukat bat ere argi, baina dudari gabe ematen diguna iradokitzera da, ziurgabetasun egoeretan egiaren beharra daukagula, egoera delikatua direla eta ziurgabetasunaren aprobetxamendua existitzen dela eta posible dela, eta egiazteko pentsalariek arrazoia baldin badute eta egia ostearen aroan bizi baldin bagerela, are komplikatuagoa dela guzti honi aurre egitea. Baina hau da gure aroa edo gure egoera. Eta horregatik, ja amaitzeko, ondorio gutxi batzuk, batetik ez da egia osteko aroa eta ez da ziurgabetasun egoera batean egonda ere, egia ezin dugu atzean utzi. Egia osteak ez du egia atzean uzten, batetik ez duelako zertan egia aukatzen, egiarekiko desinteresaren bidetik egia aukatu edo gezurra esatetik aratago dauden jarrerak somatu daitezke. Egia gutxiestea eta egia ezkutatzea ez dira gauza bera, eta zuen esku pentsatzea ea zein den arriskutsuago, eta ziurgabetasun egoeretan ere egia ez dugu atzean uzten. Egia ezagutzeko zailtasunak edo egia kalkulatzeko zailtasunak edukitzak ez du esan nahi ez dukatzen, egia badagoela. Eta gainera etortzen da, ate joka oantxe bizitzen ari garen egoera batean bestela. Gainera, ez egia ostean eta ez ziurgabetasun egoeretan ere, egia ez da utxutxik agertzen, egia beti agertzen da, eta emozio batzu egin lotuta, egiarekin lan egin behar dugunean, edo egiarekin politika egin behar dugunean, beti agertuko da beste balio batzuekiko elkarlanean, edo elkarharremanetan, lehentasunen arteko kalkulak egin beharko ditugunean, baina hala ere beste zaku batzuetan sartuta egoteak ere ez du esan nahi egia hor egongo ez denik. Gero bestetik, saiatzen nahi izena azaltzen, egiarekiko desinteresak ez dakartzan etxai nagusiak edo mehatxu nagusiak ez dira bakarrik gezurtia edo ez jakina. Eta gainera, egiarekiko desinteresak badauka beste arrisku bat, eta da, galtzen dugula egiaren dimentsio garrantzitsu bat, dela egiaren almen salatzailea. Egiak egon da, eta izan gara testigu egiaren erabilera despotikoaz, edo, eta hori tentu zeuki behar dugun lezioa iruditzen zait, gehiagik eretan ez erortzeko. Baina zerbaitetarako balio baldin badu egiak, guk egunerokotasuna erabiltzen dugun egiak, da, hain zuzen ere salaketak egiteko. Eta kalkulatzea indelikatua den ziurgabetasunaren kudeaketa politiko horretan, salaketak ez baldin bada, gero ondoren zuzenketak egita beharrezkoa izango da. Iruditzen zait, egiaren almen salatzaile hori galtzen baldin badugu, galera handia izan daitekena. Gero beste galdera bat, ea egia ostearen arotik egiaren arora egin beharko genuken jauzi, zeren beti ikusi izan da egiaren irudi despotiko bat, eta autoritarismoaren arriskuak ere ekar ditzake egiari men egiteak, eta orduan hori ere hausnarketa delikatu bat eta ondo eginiko bat beharko litzateke, egiaren axolagabetasunetik egiaren agintera edo egiaren izaera despotikoenera jauzi ez egiteko. Eta azkenik, ja esaldiari amaiera emateko, guzti honen inguruan bultakari nintzela, ez dakit nola iritsi nintzen Camusen testu honetara, hau da, Estokolmoen 77an eman zuen hitzaldiaren zatitxo bat, eta hark esaten zuen, historia osoan zehar, bere belaunaldi orok sentitu dela bere gai mundua berreraikitzeko proiektua zuela, edo ametsa. Eta bereak ez, bereak mundua berreraiki baino mundua desegitea saiestu nahi zuela. Dira hitz batzuk beste hauts batetik, beste testuinguru batean eta beste krisialdi batean gorpuzten direnak. Baina iruditzen zait aproposak direla gure oraingo egoera honetara eta oraingo krisialdi honetara eta batez ere etorkizuneko mundu berria eraikitzen hasten geranean pentsatzeko. Mundua desegitea da oraintxe bertan datorrela prioritate nagusia. Ez bakarrik lehentasun nagusia, ez bakarrik COVIDari aurre egiteko, baizik eta ondoren etorriko diren beste tsunami eta krisi batzuei aurre egiteko ere. Egia ostearen peltxerari radikalenek, eta nik radikalenek ez daude, baina gogolrenek edo egia ostearen arriskuak modurik gogolrenan azpimarratzen dituztenek, iradokitzen dutena da, galdu degula lurzoru bat edo desegin zaigula lurzoru bat. Eta lurzoru komun hori, Laturrek aipatzen zuenari referentzia ginez, eta pixka bat egiak eskaintzen digun terreno komuna. Badirudi egiak badaukala zerbait,
bateratzera behartzen gaituena, baina esfortzu handia eskatzen digu terrenu komun hortara jauzi egiteko, ikusi dugun ibilbide guztienetatik. Eta orduan, besterik gabe, ziurgabetasun egoeren betetako krisialdi hauen aurrean, iruditzen zait lurzoru komun hori desegiten balen bazaigu, galera handia izan daitekela, baina hori jazteke balat. Eta jazta. Mila esker Irati, argazki analitiko bikaina eskaini diguzu. Norbaitek zerbait barkatuko didazue, baina zera bakarra egingo dugu, Beso bat ikusi dut eta ez dut gehiago begiratuko. Entzuten da, bai. Saiatuko naiz aber lortzen duan galdera forma emotea. Pasadan urtean entzun dituen bai El Paiseko eta Korreoko zuzendariak esaten egungo kazetaritzak okan. Txeni eski ez dizut ondo bero entzuten. Mikrofonoa ere Hola, dago. bai. Ez dakin, hola, hori, El Paiseko eta Korreoko zuzendariak esaten kazetaritzak, egungo kazetaritzak daukan erronkarik handiena dela fake newsei zelan aurre egin. Eta ni galdetu nahi dutea, horiek esaten dutena ez ote den gezurraren demokratizazio moduko bat gertatzen ari dela, eta hori lotzen dute baizuk aipatu duzun informazioaren antolaketa berriarekin, teknologia berriarekin, bizi garelako gari baten, zeinetan adibidez sare sozialen bitartez gaur egun norbanako batek edo talde batek zabaldu dezake gezurra, eta hori lehen zegoen gobernuen edo edabide nagusien esku bakarrik, eta horrek arduratzen ditu boteretsuenek. Eta gero, azkenengo egunotan edo denboraldian entzun dugu adibidez Donald Trump esaten, berak ez duela gezurrik esaten, berak bere egia duela, egia alternatibo bat, eta hori besterik ez duela defendatzen, edo magian are larriago ikusi dugu zelan etxenikek egia baliatu duen gezurra estaltzeko, esaten guztiok ezagutzen baitugu gauzak, zertarako ikertu behar diren, ezta. Eta galdetu nahi dutea, behai, bizigun garai honetan, bake prozesu ostean, errelatuaren gaineko borrokan, horrelako adierazpenekin non geratzen den egia, edo posible den gizarte baten olako egi potolo bat lortzea gauza baten inguruan, edo ez, ez dakit oso argi geratu den azkenengo. Non gelditzen den egia alako klima batean, esan nahi didaz, eskizut oso dentzuten. Bai, alako klima batean eta horrelako fenomeno. Nik esango nizuke egia ez dela inoiz ezabatzen. Hemen erabili dituen autoreek batetik esango lizukete. Gezurra eta gezurraen bestelako jokabidek ez dute egiaren existentzia ukatzen, batidez Frankfurten bidetik gezurra esateko eta batez ere gezurra ulertzeko egia behar degulako. Bestetik, Trumpek esaten dituela ere, munduan aldaketa egia lehenago edo beranduago etortzen da. Ez bakarrikan ikusten ditugulako eta gorpuztuta sentitzen ditugulako berak ukatzen dituen egia horien ondorioak, pandemia mundial bat adibidez. Baizik eta, Trumpek esandakoak esanda ere, badaudelako egiarekiko modu osasuntsu edo modu sonago batean harremantzen diren ahotsak. Pandemia hau aurre ikusi zezaketen zientzialariak esate baterako. Eta gertatzen dena ahots horiekin ez da ukatzen direla edo isiarazten direla. Egiten dena da ez direla aintzat hartzen. Abotxoiek ez dira ezabatu mapatik, eta ez dira zentsuratu. Kontua da, hitz egiten jarraituta ere ez dutela inongo efekturik lortzen. Orduan, egia ez da ezabatu, egiak jarraituta egoten du, presente egoten jarraitzen du, baina iruditzen zait igual egiaren tokia gaur egun lehen izan beharko nukela lukeenaren, baina atzerago dagoela edo beste plano batzean, beste lehentasun batzuen artean kamuflatori dagoela. Baina ezabatu ez dut uste. Zeren gezurrak ez du egia ezabatzen, eta uste hemen gertatzen dena beste goza da. Zagit erantzun dizan. Eskerrik asko, berriro Irati. Eta, egia ustean, bazkaria. Pixka,